bai. Aho bizi txapa, Bai. nola bizi duzu Euskaraldia? Bueno, ilusioarekin, asteburu honetan, gainera, urnitan jaia daukagu, eta bazkaltzera eta guzti geldituko gara. Festa ospakizun bada, euskara dugulako, euskara guria dago delako, eta ardura hori ere trasladatu behar diogu, guri buruari, eta baita ondorengo ere, euskara dala, euskaldun egiten gaituen hori, eta hori babestu behar dugu. 2 urte beteko dira urten diputatuen kongresuan euskara erabiltzeko aukera eman zitzaizuenetik. Galdetu nahi nizkizun 2 gauza, bata, ahobizi izan zintezketenek behar adina erabiltzen duzuela uste duzun, eta bestetik, itzulpenaren aurikularra jartzeko belarria prest behar duten horiek, ze jarrera duten erabilera horren aurrean? Bueno, nik uste ez degula erabiltzen aukera daukagun guztietan, hori horrela da. Zaila da ere, oso arrotza egiten da Espainiako parlamentuan euskaraz hitz egitea, eta ez dituzu belarri prest gehiegi. Kontrako esango nuke. Pinganilloa jartzen ez duenik ere badago. Ez du inork pinganillo jartzen. Akaso justu debate hori jarraitzen ari dan beste bozera mailea, eta ez guztiak. Beraz, horrek ere zaildu egiten du komunikazioa eta interlokuzioa. Saiatzen gera, aldegunetan behintzat korte bat izan dezagun batez ere, gure euskal hiztunentzako. Gure mezua ere, gure euskal hiztunentzako, gure herritarrentzako mezua euskeraz iritsi dadi. Baina gila da, ez degula erabiltzen aukera dugun guztietan. Eta euskaldun guztiak, bertan gaude euskaldun guztiek ere ez dugu erabiltzen. Ez alderdi politiko bateko edo besteko izan. Katalanek asko ze joera handiagoa dukete, dena katalanez hitz egiteko, egia esan, igual, katalana badu alako belarri prest gehiago, hobetu ulertzen dutelako, ez, gaztelaniatik datozenak, baina bueno, aukera dugun guztietan ez dugula erabiltzen ere esan behar da dugu. Madrilgo gortetan lehenago ere zaildua zinen, baina orain bozeramale ardura hartuta duzu azken aste hauetan, Aitor Estebanek ura kongresua utzi eta EBBko presidentetza hartu ondoren, desberdin ikusten dira gauzak bozeramaletzatik? Bai, desberdin ikusten dira, ardura nagusiagoa da, handiagoa da, eta baita ere, nolabait daukazu beste ikuspegi orokor bat, ez? Gauza guztien ikuspegi orokor bat, eta baita ere zuzera, zure alderdian interlokuzioa daukana gobernuarekin, interlokuzio zuzena. Horrekin ez dut esanik gainontzeko diputatuek ez daukatenik, baina nolabaiteko bestelako interlokuzio zuzenagoa daukazu gobernuarekin. Aste honetan ikusi dugu Espainiako politikagintzaren aurpegirik zatarrenetakoa, ez da? Liskar eta irain giro erabatekoa, Pedro Sánchez eta Abalosen arteko WhatsApp konversazioa filtratu ondoren, eta horren aurrean gero alderdi popularrak hartu duen jarreraren ondoren politika zakar eta trauskilenaren lekuko izan gara. Ze eragin esango zenuke izan dezakela honek Sánchezen gobernuaren egonkortasunean? Bueno, Sánchezen gobernuaren egonkortasunean WhatsAppak daukaten eragina, neurtu beharko da, ikusi beharko da, baina ustet, eta denok ikusi dugu orain arte, Sánchezek irauten duela, eta une gogorrenetan edo espero den guztioietan halako resilientzia egiten duela. WhatsApp hauek, egia esan, komentario eta aparte ez dute ezer askorik gehiago esaten, ez? Judizializatuta dauden gauzei buruz ere ez deitz egiten, nolabait da, behien arteko eta gobernuaren arteko hitz itxusiak, ez? Baina komentarioak dira, gustatuko zaizkigu gehiago edo gutxiago, beraien arteko komentarioak dira, eta egia esan, eramanda hau, lehenengo horrietara, lehenengo guztiok, honi buruz guztiok hitz egiten dugu, baino nire ustetan, oraingoz behintzat, ez dago txaskarriotaz aparte zer gehiagorik. Mezuaren edukia bera baino, filtrazioa bera iruditzen zaizu larriagoa? Bueno, segura, baliteke filtrazio izatea importanteagoa. Ez dakigu, ze kapitulotan gaude, kapitulo lehenengoa den, bigarrena, hirugarrena, ez da zenbat kapitulo izango dituen honek. Egia da, mezuetan ez dagoela auzi judizial horiekin lotutako, edo irekita dauden auziekin lotutako edukirik, baina bai ikusten da, bere hildoko ez diren alderdikideekiko, mespretsu moduko bat, gobernukide direnekiko komentario ez oso atseginak ere bai, horrek Sánchezen irudia bere hautesleen aurrean eta alderdikideen aurrean ere kaltetuta uz dezakela gerta daiteke? Hori da daukana arriskoa, ez? Azkenean bere irudia nola gelditzen dan. Baina, Sánchezek neurtu beharko ditu bere mezuak,
eta zer esaten duen, berien arteko elkarrizketa hoietan, edo baxap hoietan, eta nun jartzen du konfiantza ere, importante izan. Oraintxu, Pedro Sánchez berari kontrol saioan esan diozu, kompetentziengatik administrazioen artean sortzen diren gatazketan, esku hartzen duena konstituzionala izan dadin ekimena hartuko zenutela. Ikusi berri dugu esate baterako berriki gorena sartu dela hainbat auzitan, tartean homologazioen, tituloen homologazioen auzi horretan. Eta zue diozue, arbitroa hor konstituzionala izan dadila. Nola bultzatu nahi duzu hori? Bueno, gaur bertan erroldatuko dugu Tribunal Konstituzionale lege organikoaren aldaketa proposamena. Eskatzen dugunako azken tribunala, jurisdikzioa, tribunal konstituzionalaren izatea, edo ez konstituzionalaren izatea. Orain tribunal ordinarioek aidirelako konstituzional kompetentzien eremu horretan beraien epaiak ematen. Eta epai horiek batzutan sartzen dira fondora sartzen dira, baina eremu kompetentzialaren inguruan. Eta atzera botatzen ari dira, komisio bilateraletan, komisio mistoan, eta hartzen ari diran erabakiak. Bai gobernu espainola eta euskal gobernuaren artean hartzen diren erabaki hoiek. Eta sartzen dira, auzitan jartzen dute eremu kompetentziala bertan. Beraz, guk eskatzen duguna da, auzitegi konstituzionala izan dadila azken hitza daukana. Bai, gai hoietan. Esan zenioen kontrol saio horretan, PSOEren talde parlamentarioaren babesa eskatuko zeniola horretarako. Bai. Espero duzue babes hori izatea, babes hori izateko negoziazioei ekin diezue? Bueno, guk babes hori eskatu dugu eta espero dugu babes hori izatea. Ikusiko dugu datozen egunetan. Lehenengo proposamena izanik plenora eraman beharko da toma en consideración deitzen dan hori, eta horrek aurrera egiten balimadu tramitazioan jarraituko da. Batzutan, lege batzuek pasatzen dute lehenengo filtro hori ez, toma en consideración hori edo hartzen da, baina bigarrenian kajoi batean gelditzen dira, sekretos ofiziales edo gertatzen zegoen lege horrekin, baina guk saiakera egingo du honek aurrera egin dezan zehazkenian, hartzen ditugun eta komisio bilateraletan hartzen diren erabakiak, homologazioen gaia den bezala, gure herritarrentzako onuragarriak diren erabakiak dira. Azkenian, tituluen homologazioen ikusi genuen, azkenian, osakidetzarako beharrezko ditugun zenbait pertsona, zenbait langile, beraien prozedura hori, homologazio hori, bertan berak gelditu zela, eta hor 200 pertsonek gelditu ziren limbo batean bezala, ez? Orduan guk nahi deguna da, aukera hori guk eukitzia, transferentzia hori adosten danean, transferentzia hori egi bihurtzea, eta ez ibiltzea auzitegi ordinarioetan eremu kompetentzialaren baitan hitz egiten, baizik eta Tribunal Konstituzionala izan da dira. Eta konstituzionalaren legean planteatzen duzuen aldaketa hau, egongo litzateke eskubide historikoetan oinarritutako zerbait bezala, harreman bilateralean oinarrituta, edo erkidego guztiei eragingo lieken zerbait da? Erkidego guztiei eragiten dien gai bada azkenean. Kompetentzi dagokionez, azken egunotan zer esan ematen ari dena da, unibertsitate pribatuen dekretuak autonomia erkidegoen kompetentziak inbaditzen ote dituen, ala ez, eta Eusko Jaurlaritzatik argi esan dute baietz. Hori aldatzeko tarterik ikusten duzue? Abiatu duzue horretarako biderik? Bueno, dekretua gobernuak, dekretu proiektu hau de gobernuak egin du, beraz ez da legebiltzarretik edo kongresutik pasa, eta guk salatu duguna, eta beste talde batek ere salatu dute, inbasio kompetentziala dagoela. Hau horrela, gainez, baita ere formetan, nola atera zan, urgentziaz, dekretu hori, eta inbasio kompetentziala, adibidez, online unibertsitateen gaia, hori gure kompetentzia da. Nik uste toaindik, eta ministrari eskatu genion, belarri prest izateko, ez? Eta nola baitxe, eskatzen zitzaion hori, eta baita ere Eusko Jaurlaritzatik eskatzen zaiona, kontutan hartzea, eta dekretua oraindik fijoa ez denez, behin betikoa ez denez, aldatzea. Eta espero duzu hori gertatuko denik, harrera ona izan duzuen eskaria? Nik espero dut, baietz, berak esan zuen, besteak beste, kontutan hartuko zuela, eta kompetentzien eremu hori kontutan hartuko zuela. Beraz, espero dezagun hori horrela izatea. Diputatuen Kongresuak laster eztabaidatu eta bozkatu beharko duen bestea da Espainiako gobernuak lanaldia murrizteko onartutako lege proiektua. Zuek lanaldia murriztearen aldeko jarrera erakutsia duzue, baina momenturen batean kezka ere adierazi duzue
horrek enpresa txiki eta ertainetan sortuko dituen zailtasunengatik. Lege testua ikusita, zuzenketaren bat planteatuko duzu, enpresa txiki eta ertain horiek izan dezaketen inpaktua leuntzeko neurriren bat planteatu duzu, Bai, guk hori mahai gainean jarri dugu, ez? Alde batetik ez dugu osoko emendakinik aurkeztuko lege proiektu honi, baina bai kontutan hartuko dugu zegoera dauden, ez? Aktibitate ekonomiko guztiak ez dira berdinak, erresago da, administrazio publiko batean edo enpresa handi batean, baina enpresa txikiak direnean, batez ere komertzio bi pertsona bakarrik lan egiten duten komertzioetan, edo 3 pertsona edo pertsona bakarra lan egiten duen hoietan, nola egin, nola uztartu, ez? Bi aukera horiek, bai lan baldintzak hobetzea eta orduan, orduak murriztea, eta baita ere, nola egin posible ere, negozioiek aurrera, aktibitate ekonomiko horrek aurrera jarraitzea. Eta hori nola egin daiteke? Nola leundu daiteke? Hitz egiten ari da eren, denbora batean, ez progresibo izatea, ez izatea neurri bat osotasunean hasieratik implementatzen dana, ez? Pixkanaka implementatzen diren horiek. Oraindik ere emendakinak prestatzen ari gara, eta horren baitan, ditugunean, aukera izango dugu, zuei azaltzeko. Baina zuen baiezkoa auzitan dago zuzenketa horiek onartzearen arabera, edo badaukazuen neurriaren aldeko jarrera argi bat? Osoko emendakina jartzen ez dugun bitartean, horrek esan nahi du negoziatzeko prest gaudela, eta gure emendakinak prestatuko ditugula. Lege baten kontrakoa geranean, eta negoziatu nahi ez dugunean osoko emendakina jartzen dugu. Gobernuaren babesa eman ohi diozuenen artean, ziurrenik Junts alderdia izan da gai honetan kontrakotasun argiena adierazi duena. Yolanda Díaz lan ministroak berak zuzenean Puigdemontekin negoziatzeko prestutasuna ere adierazi du. Iruditzen zaizu Juntsen ezezko jarrera hau gai honi lotutakoa dela, edo orokorrean gobernuarekiko duen mesfidantzaren erakusle dela? Junts lege askotan dabil negoziatzen, eta azkeneko puntaraino eramaten dituzen gai, baina hori Juntsen estrategia da, ez da gure estrategia, guk legez negoziatzen dugu, badugu ere gobernuarekin investiduradako akordioa, eta gure nahia da investidura akordio hori betetzea, eta gero gure kongresura iristen diren lege horietan negoziatzeko aukera ukitzea, baina besten estrategietan nik ez ditut baloratuko besten estrategiak nolakoak diren. Baina estrategia horiek baloratu gabe ere, babesak izatea edo ez izatea gobernuak aurrera jarraitzeko izan dezaken bidearen erakusle ere bada, ezta? Momentu batzuetan ematen duelako, ikusita ze babes ahulak dauzkan edo ze auskorra den lortzen duen babesa, gauza batzuk aurrera ateratzeko etxita bezala dagoela gobernua. Esate baterako aurtengo aurrekonturik ez du aurkeztu ere egingo. Ez, aurtengoa ez, gu jaskatu diogu 2026koak prestatzen jundaila eta negoziatzen hasi dadila. Egia esan, aurrekontuak instrumentu beharrezkoa da, ez, gobernu batentzako, baina hor dabil aurrekontu prorrogatuekin gobernatzen. Gure eskaera zuzena da, eskatu diogu behin baino gehiagotan, aurrekontuak beharrezkoak direla, bai gobernurako bere lana eta hobetzeko, baita ere eskaerak, herritarren eskaerak barneratu alizateko eta denon eskerakor barneratu alizateko, eta nik uste beldur hori galdu behar duela, aurkeztu behar dituela, debate eman behar dela, eta onartzen ez baditu, ez ditu onartzen, baino behintzat, denon posturak argi azaldu daitezen, ez? Eta debate hori uste beharrezkoa dela. Datorren urteko aurrekontuei begira lanean hasteko eskatu diozu beraz gobernuari, kontakturen bat izan da, jarri diozue mahai gainean zuen eskarien errenkada? Guk aurreko etenaldia gontzan arte, aurrekontuak negoziatzen jaia akordioa itxita bagenuen, beraz, bueltatuko gara gure reklamazioetara, eta hasiko gara 2026ko deitzen gaituztenean, 2026ko negoziazio horretara. Lehenengo badakizu etetxo de gasto edo negoziatu behar dela, eta hortik aurrera aurrekontu guztia, eta oraindik ez gara hasi. Hori balimada galdera, urrungo galdera, oraindik ez gara hasi. Gobernuari iraupen laburra ikusten dioenik ere bada, esate baterako Alderdi Popularrak erabaki du bere kongresua, datorren urtean egin behar zuen kongresua, aurtengo uztailera aurreratzea, usaina hartu diolako Andaluziako hauteskundeen bueltan Sánchez berak ere izan ote dezaken tentazioa, beste gehiengo batzuren bila hauteskundetara joateko. Zuek aukera hori ikusten duzue, kontemplatzen duzue erreal gisa? Alderdi Popularra legealdi hasieratik dabil
esaten, bueno, Sánchez etxea juntzaitez, hau ez da gobernu legitimo bat, nik irabazi ditut hauteskundeak eta beraz, bueno, hau etxera juntzaitez, ez? Oain, geroz eta gehiago, bombardeatzen hasiko dala horrekin, segurazki bere kongresua eta gero, pensatzen dut, oraindik ere, areagotu egingo duela reklamazio hori, eta hor daude, Andaluziako hauteskundeak ondo esan dezun bezala, eta ziurrenik, saiatuko dala, ikusten du, usaitzen du hor dagoela aukera, baina Sánchezekin, eta hori askotan esan dugu, ez dago jakiterik. Berak deitzen ditu hauteskundeak eta berak dauka azken hitza. Berez, 2027 arte luzatu beharko luke legealdia, orduan beharko lukete urrengo hauteskundeek, eta Sánchez presidente egin zenutenean zuekin konpromiso batzuk hartu zituen, besteak beste nazio aitortzaren ingurukoak. Autogobernuaren inguruan, aurrera pausoak legealdi hontan emango zirela sarri entzun dugu, baina ez gara ikusten ari. Aukera badagoela, zur jokatu behar dela, diskrezioz, bidea irekitzen lantzen ari zarete horren inguruan zerbaitetan Madrilen, edo zaintzaudete Euskadin alderdien artean emango diren edo lortuko diren akordioi dagokienez. Bai, ikusten dugu lehenengo akordioa hemen eman behar dela Euskaldunon artean, eta hemen eman behar da akordioa, eta hori defendatuko dugu dagokion bezala Madrilen, eta hori da guk egingo dugun hemengo akordioa Madrilen defendatu. Gerta daitekena da, zuekin Sánchezek investiduran konpromiso bat hartu eta legealdia amaitzea konpromiso hori bete gabe? Bueno, ni ustet lehen esan dudan bezala, hemen akordioa lortzea da, ez? Lortu ezkero hemen akordioa eta lortzen balima da, areara emango dugu. Nik ustet aukera badugula, landu behar dugula, baino zurtziaz eta diskrezioz jokatu behar dugula. Beraz, nik hemen aurreratzea legealdi honetan izango dan, edo ez, espero bai, bultzatuko du horrela izatea, baino ez dago bakarrik gure eskutan, denon eskutan dago. Gai sektorialagoi begiratuta, gaur amaituko da BBVak Sabadell bankua erosteko egin duen eskaintzari buruz Espainiako gobernuak zabaldutako konsulta epea. Erabaki zuen, lehia batzordeak oniritzia eman ondoren erosketari, herritar, erakunde eta bestelako elkarteen konsulta bat egitea Sánchezen gobernuak. Eusko Alderdi Jeltzaletik, ekarpenen bat egin duzu, gu pentsatzen dugu, azkenian akzionistek erabaki beharko dutela zer gertatzen dan, errespetuz ez dugu hor parterik hartzen, eta ikusiko dugu ze gertatzen da konsultarren ostean. Ministroen kontseiluak hartu beharko du baimena emateko erabaki hori nola nahi ere, BBVak bere egoitza fiskala, Bizkaian dauka oraindik ere, bategite honek onurarik ekarriko lieke Euskal Ogasunei, ikuspuntu hortatik ikusten duzue onurarik egonote daiteken, edo arriskuak gehiago ikusten dizkiozue operazioari? Oraingoz, BBVak dauka sedea, baino ez dut guztiz eren bere aktibitate ekonomikoa Euskadin egiten. Esango nuke, kanpoan gehiago tributatzen duela Euskadin, baino beraz horren baitan ez da gure posizionamendua, eskatu nahiko geniokena bai errotuta balima da Euskadin, behintzat ona izango litzateke, banku hori gure aktibitate ekonomikako, gure enpresetako, komertzietako, baino oraingoz bere aktibitate ekonomiko gehiena eta tributatzen du gehiago kanpoan Euskadin baino. Gehiago egitea nahi zenukete? Gutxitxo egiten duela uste duzu jatorria bertan izan da? Bere garaian, Argentaria, batu zanean, aktibitate beraien sede estrategikoak eta kanpora eraman zituen, Madrid eraman zituen, beraz gurea da izena eta badu sede bat, baina nik ustet sede horrek ez daukala enbeste aktibitate ekonomikoa besteekin konparatzen badu, orduan Euskadin dagoen banku bat, ikustatuko litzai guke, nola baitxe, errotuta egotea eta laguntza gehiago ematea gure aktibitate ekonomikoari eta gure enpresei. Apirilaren 28ko itzalaldiaren inguruan bestalde, ikerketak irekita daude, momentura arte transizio energetikoko ministroak emandako erantzunek, emandako azalpenek, aste honetan bertan kongresuan eman dituenek, ase zaituztete, iruditzen zaizu modu koherente batean egiten ari dela ikerketa? Azkenean esaten ari direna, jakiteko zergaitik gertatu zen, edo zer gertatu zen, zehazki jakiteko denbora bat beharko dela, eta gainez urrunkurtera artez dugula jakingo, ez? Aurreko ministrak ataturen bat gehiago eman zuen, baina zer gutxiago, presidentetik ministrara ez da informazio asko ze gehiago izan. Egia esan orain batzuekin saiatzen dira, hain investigazio batzorde bat egon behar duela, eta gero,
nik pentsatzen duguna da, lehenengo jakin behar dugula teknikoki ze gertatu dan, eta txosten horren baitan, zen neurri hartu behar dira politikoak edo nola, edo zen neurri konkretu hartu behar dira. Orain astea investigazio batzordea, ikerketa batzordetan eta holakoetan, nik usteet gehiago dala oposizioak gobernuaren kontra egiteko estrategia bate barruan kokatzen den zerbait, benetan gogo hori edo jakin nahi izatea ze gertatu dan. Argi utzi duena aste honetan agertzen ministroak izan da, akatsak berez ez duela zerikusirik sarearen beraren gaitasunarekin. Zuek nola nahi ere askotan azpimarratu izan duzue, Euskadin premia dagoela sare horren gaitasuna areagotzeko industriak izan dezan nolabaiteko aukera, elektrifikazioan urrats gehiago emateko. Sánchezekin egin zenuten bilera horretan ere planteatu zenioten hori. Badaukazu itxaropenik gobernuak aukera hori zabalduko ote duen? Bueno, eskatu diogu behin baino gehiagotan eta urteak damazkigu eskatzen. Azkenian, apostu bat balima dago errenovablei buruz, guazen beharko da energia elektriko gehiago, orduan sarea indartu egin behar da, eta aukera eman bertzaio industriari bidai hori egiten, ez eta konektatzea eta energia nahikoa izatea. Eskatu diogu behin baina gehiagotan, bai Sánchez izuzenean, bai pribatuan, bai era publikoan, ekure ekimenekin, eta gainez, aportazio konkretuak egin izan dizkiogu, baita ere, hemen ere jaurlaritzatik ere eskatzen zaizkion bezalaxe. Orduan gure apostua eta gure proposamenak mai gainean daude, eta nahi duguna da kasu egitea, ze gure industria jokoan dago, eta behar du energiaren beste konexio batzuk, konexioiek indartu, posibilitatzeko egitea aldaketa hori, ez? Energiaren ezait hitza orain burura ateratzen, baina egiteko aldaketa renovablei eta nolait energia garbiagoi. Eta horretarako inbertsioak egin behar ditu gobernuak eta inbertsioiek eskatzen ari gera behin baino gehiagotan. Maribel Bakero, Eusko Alderdi Jeltzalearen diputatuen kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik, aurrerago ere legealdiak irauten badu behintzat